Ez ordenagailutik jarri behar dut, baina ez da sonido hau da, bigarren kafeko beste soinua. Eta ez dut topatzen. Bueno, igual, tio. Bueno, honekin niko dugu. Tira, gu ere hemen autoilarak bezala ataskatuta gabiltza, baino hemen gaude zuekin egun onak elkarbanatzeko, eta izo, nik nire lantalde hemen daukat, beraz, galdetuko diet, zer modu zaudete, ekipo? Ondo, egia esan. Egunon guztioi, egunon gazteak. Bueno, mai, zu ere gaztea zara? Ondo kontserbatzea gaitzat, ez da? Bueno, zer esan eduzue. Bueno, gaur ospatzeko eguna duzula. Eta hori? Ba, gaur kontserben munduko eguna delako ikustu. Hori ba, eta zu oso ondo kontserbatzen zarenez? Ederra Ruperren abestia bai. Bai, fabrika kontserba estango naiz. Bueno, arrazoi duzu, venga, oso ondo kontserbatzen naiz. Hoi bai, izan ere, ados egongo zarete aspaldi iraungitako latak badaudela. Birziklatu ezin diren latak. Bai, egia da, baina bai, nik ezagutzen zaitut eta jakin nahi dut zein eta ari zaren hori aipatzen duzunean, Bai, iraungitako bi kontserbadore aipatzen ari naiz. 1940an egun honetan, Francisco Franco eta Adolf Hitler Hendaiako tren geltokian elkartu ziren. Txu-txu! Bai, duela 85 urte, Franco eta Hitlerren arteko bilera egin zen. Han, bigarren mundu gerran Espainiako esku hartze posible bat negoziatu zen. 1920etan, Erika, Adolf Hitler Paristik zeraman tren ofiziala, Hendaiako geltokira iritsi zen. Francisco Franco zeraman konboia berriz 8 minutu berandu iritsi zen antza denez. Espainiako trenbiden egoera txarra zela eta. Bueno, atzerapenarena ez da asko aldatu egia esan. Tren zoro hauek... Trena beti zoro. Argi dago mai. Bai, paradoxak, argi dago kontserbadoreak ez dira ondo kontserbatzen. 20. mende hasieran gizarte kontserbadoreak gogor egin zion aurka sufragisten munduari. 1915ean, gaurko egunez, 33.000 emakume baino gehiago bildu ziren New Yorkeko 5. etorbidean emakumeen sufragioaren alde. Makilekin zibatzen emakume helduak, seme-alabak sokan zituzten beste batzuk, eta baita neska gazteak eta nerabeak ere. Denak helburu komun batekin bildu ziren, emakumeen bozka emateko eskubidea. Bertaratutako guztien arropa zuriak eta berdintasun politikoa eskatzen zuten leloak zituzten pankartak nabarmendu ziren Manhattan erdiguneko kaleetan. They're the liveliest lot I met, and I
tell you, my boys, it's a strenuous life. From once you belong to this set, I attend all the meetings, parades, conventions and city hall raids. While Charlie stays home, tending baby alone. That's the sort of husband. Artista handiak ondo kontserbatzen dira gure oroimenean behintzat. Adibidez, Sarah Bernhardt, 1854an jaio zen Parisen eta batzuen iritziz historian munduko emakumezko aktorerik famatuena izan zen, Hollywood eta bertako izarrak agertu aurretik. Rostandek posearen erregina eta keinuaren printzesa deitu zion. Victor Hugok berriz bere urrezko ahotsa goraipatu zuen. Eta Mark Twainek horrela deskribatu zuen. 5 aktore mota daude. Txarrak, erregularrak, onak, handiak eta gero Sarah Bernhardt dago. Une héroïne, père inconnu et mère volage. J'étais un encombrant bagage. On me condamne dès le baptême. Eh bien moi, je vivrai quand même. Eh bien moi, je vivrai quand même. Grandir envers et contre tous, lutter quand le vent me repousse, à la manière des marins qui ne rebroussent jamais chemin. J'apprends la honte et l'injustice, je sais le prix du sacrifice. Récolte-t-on ce que l'on sème? Eh bien moi, j'y croirai quand même. Eh bien moi, j'y croirai quand même. Eta aktorekin jarraitzeko, 1950ean hil zen San Franciscon, Kalifornian, Al Jolson aktorea. Al Jolson ezaguna da The Jazz Singer 1927ko filmean personaia nagusia antzesteagatik. Zineman historiako lehen soinu filma izan zena. Berea izan zen film batean entzun zen lehen abotsa, beraz. Eta nola ez, jazz abesti bat abestuz, eta gizon beltz baten itxura izateko aurpegia guztiz beltzez margotuta zuela. Egia, eta, bi bertsio aurkitu ditugu hau azaltzeko. Bat, garai hartako estatuatuar gizartean gizon zuriek jasa abestea gaizki ikusia zegoela. Eta bi, gizarteak etzuen uste Afrikar jatorriko interpreteak egokiak zirenik eszenatokian publiko zuri baten aurrean aritzeko. Antzoki batean pertsona beltz bat musika egiten ikusteko aukera ez zegoen ondo ikusia, are gutxiago onartua. Beraz, garai hartan jazz interprete zuri askok makillajea erabiltzen zuten aurpegia beltzez estaltzeko, genero musikal horiek abesteko eta publiko zuriarentzat guztiz atseginak izan zitezen. Haien, hau esaten zuten, haien sentikortasuna mindu gabe. Argi dago, kontserbadoreak ez direla ondo kontserbatzen. Hori bai, Al Jolson izan zen mundu osoan 10 milioi disko saldu zituen lehen artista, 1910ean. Silvery moon is shining through the trees. Cast to me, you, sound of kisses floating on the breeze. Act 1, begun. Dialogue, where would you like to spoon my cue with you underneath? Aizuele, kaleak, gazta, ardoa, txokolatea, uste duzu badirela adinarekin hobetzen joaten diren elikagaiak? Noski, eta gauza bera elkarbizitzan, kulturan, hezkuntzan. Hezkuntza aipatu duzula, Mai, 1975ean guraso euskaltzale talde batek 36ko gerra osteko lehendabiziko ikastola sortu zuen Iruñako Aldezarreko etxe bizitza batean. Pozo Blanco kalean zegoen eta Uxue ikastola izena jarri zioten. Miguela Gastesi bertako lehen irakasla izan zen. Ikusten. Ikasten. Ba hori, ikusi eta ikasi. Ze polita. Ikusi! Ikusi eta ikasi. Ez pentsa ezen beharrik daukazula heltzeko ireku gara. Entzun, argi eta garbi entzun. Diren guruan esaten diren gauza gutziak entzun. Ikusi eta ikasi. Ez esan gero, inoiz aukerarik ez duzula izan. Ba begira, ziur nago Euskal Herriko eskola guztietan gure urrengo protagonistaren liburu bat gutxienez badagoela.
Gianni Rodari. 1920an jaio zen Gianni Rodari, omeinan Italian Rodari, haur eta gazte literaturan espezializatutako idazle, hezitzaile eta kazetari italiarra izan zen. Lan handia egin zuen beti hezkuntza berritzearen zerbitzura. Bere lana fantasiaren gramatika istorioak kontatzeari buruzko bere oinarrizko ideien adierazle nagusia da. Azkenean hezkuntza literaturaren klasiko bihurtuz. Rodarik fantasiaren gramatika sortu zuen irudimenak hezkuntzan bere lekua izan behar duela uste dutenentzat. Aurren irudimenean konfiantza dutenentzat. Hitzek izan dezaketen askatze ahalmena ulertzen dutenentzat. Gora! Sulla luna per piacere non mandate un generale, ne farebbe una caserma con la tromba e il caporale. Non mandateci un banchiere sul satellite d'argento, lui lo mette in cassaforte per mostrarlo a pagamento. Sulla luna per favore non mandateci un ministro tra scartoffie e portaborse, riempirebbe anche i crateri. Non mandate uno sceicco perché poi la vuoi comprare. Rodariko zafai! Ipuinek protagonismo handia izango dute gaurko programan, Betsaida Urtaza kontalari eta amesgile argitaletxeko arduradunarekin hitz egingo dugulako Rodariren baimenarekin. Unai Elordiren bisita ere izango dugu bertan, sickness izango da gaurko gaia, zorabioak. Bereneko eta ez disimulatu, Txoritxo batek esan dit, albiste berezi batzuk prestatu dituzuela gurekin partekatzeko, irrikitin gaude. Gaurko irratsaioa denboran zehar ezin hobeto irauteko modukoa izango da. Hasiko gara edo ze esaten diazu, Bai. Baietz? Bale. Prestatu pote bat, sartu nahi duzuna barruan eta itxitapa. Eta gogoratu, fantasia ez dela inoiz iraungitzen. Egunon latazaleok, urriak 23 ditu eta osteguna da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, Mai Gorostiaga Pozo. Kaixo, koko naiz, eta autoiraia baten nago. Eta zuekin, ez da nola etorri den, autobusez, trenez, oinez, bizikletaz, edo egan egiten, baino hemen da, Eneko Iturbe Otamendi gurekin, egunon? Egunon, gaur trenez etorri naiz, mira. Begira. Autobusa hartzen den normalen, baino, autoilaren gatikan, autobusak ez estatu indituzte, kendu indituzte, orduan, trena. Oso ondo. Lotu? Ez dakit, dagoeneko izen hori didaka, edo... Ez dakigu. ez daukat iritzirik, galduta nago baina bizirik, diot nik. Batzutan asko ez omen daski, dena eman duenak badaki. Esan bezala ongitorri guztioi bigarren kafera. Bigarren kaferen 1053 garren saioa da, urriako 23 ditu, eta gu ere hementxe mai bueltan
3 laizzer gehiago izango gara, baina badakizu auto-ilarak direla eta ez direla, eta jendea galduta dabil Gipuzkoan barrena behintzat, baina gu hemen gaude prest zuekin maite dutak elgarbanatzeko, eta zuek gure txatean aipatutakoa esateko, egunon gaztiak diote hemendik, nere maite duta, begira Gorkaren maite duta, nere maite duta da, atzo estrenatu nintzen Antzuolako bertso eskolan, eta esan behar dut oso txukun ibili nintzela. Tartean, Jon Liz zegoen, ara, Jon Liz badakizu, gure entzule zen, esango dut, ze aspaldi honetan, ez da gure txatera hurbildu, baina gure entzule finenetakoa izan da Jon Liz, eta begira ze polita ba, gure bi entzulek topo egin zutela atzo bertso eskolan. Aupa mai, zu bai gure aitatxo, ara bai, denen aita zara? Eskerrik asko. Batetik diote. Baino gazte. Hori da, bi mezu daude hemen, batetik, aupa mai, zu bai gure aitatxo, eta bestetik mai jogurin. Eskerrik asko, bai. Fermento laktopilloa ditut. A ber, eta hemen ikusten ari naiz historio bat txatean, mai? Ea, ze barreak fotomatoian Tolosan argazki honak ateratzeko zu handik ibili zinen? Hoi noiz. Aurrekoan jartzen du mezu honetan. Bai, ni baditut horrelako aventura desente, baina nork idatzi du? Gorkak idatzi du? Gorkak idatzi du fotomatoian, segurazki berarekin ere. Baditut anekdota asko fotomatoietan. Bai? Horrelako parrandak eta etxea juten zarenean, ja dena itxita dagoela, eta zeiten dugu azken kanbiokin, boteakin, edo nola bukatu botea, loteria hartzen, eke ba. Mazen argazki batzuk parranda registratzeko. Eta izango nuke etxen, igual dozena bat. Bai, ideia polita da, Bai. Ez dut egin, bai egiten nuela, nik pasanuen denboralditxo bat Bruselan, Belgikan bizitzen, eta han delirium tabernan dala ian, herriko turistikoena, behintzat hiriko turistikoena, han tabernaren barruan badaukate, horrelako argazki makina fotoautomatik, hola zar bat, eta egia da, taberna horretan dagoela soilik garagardoa, eta argazki makina hori, orduan beraz bi elementuak nasten dituzunean, argazki ederrak ateratzen dira makina horretan. Imaginatzen dut, bai. Gainago atzen naiz, hango garain, oain uste dut flash batekin lau argazkiak berdinak ateratzen dituzte, baina hango garaian ziren lau flash, lau argazki ezberdinak, eta gu postura saldatzen edo gauza egiten, eta gero asunto edo komplexotasuna zara, norkera batezuen bakoitza, nik ere nahi dut hori, nola banandu argazki hori. Zerbait handia da Tiranik gure entzuleak bezalakoa izan nahi dute. Hemen jarri dute eneko dantza ederra, eta orduan Gorkak idatzi du hori eta Indiokerrek erantzun du ados Gorkarekin. Eta Gorkak orduan erantzun, eskerrik asko Indioker, eske oso ona naiz iritzietan. Bere buruari buruz? Hau barne, iritzi hau barne. Oso ona naiz iritzietan. Horixe da jarrera. Tiramai, Gorkarenak soilik ez, zuen iritziak ere jakin nahi ditugu, beraz zure iritzi edo maite duta entzuteko une iritsi da. Bueno, maite dut Gorka, hori ez dakit, da denok dakigula eta egunero esan beharan. Baina behi da, gaur auto jarazea eta hori, leiotikan ikusiet horrelako luze, atasko luze hori eta osea, ez dute esango maite ditu dale auto jarak, baina burura etorri zait pelikula bat, 1989 urtekoa, dala El Gran Atasco gaztelaniaz, Lingorgo, Blackout in Autoestrada, da pelikula klasiko bat, esango nukera de kultoitako bat, ez? Luigi Comencini, zuzendaria, eta Alberto Sordi, Ani Girardot, Fernando Rey, Angela Molina, eta ez dakit oso pile arraroa, gertatzen da horrelako autoilara luze bat, eta hor gertatzen da, osea, da como road movie mugitu gabe, ez? oso pelikula kuriosoa da, eta etorri zaiburu eta asko maite dut pelikula hori egia esan, nire garaian institutoan, eta komentatzen genuela, arrarotasun hori, ez dakit zer, eta etorri zaiburura, eta beraz aipatu nahi dut, maite dut, autoiera pelikula hau, Lingorgo, eta baita ere pelikula mitiko hauek, ez, kulto. Ez da antzeko telesail bat atera duela urte pare bat edo agian gutxiago, Espainian, Ez da egite esaten.
Eske... Izena ez duzu gogoan. Ez, baina okerrez bali manago, baita ateazan telesail bat, autoilara baten gertatzen zana, kapitulo bakoitza, pertsonaia bat autoilara baten, eta bere historioa. Edo. Vale, Eta- Ba, ez dakit. o igual oinarrituta Ja, da. agian. Bai, segurazki oinarrituta egongoa pelikula horretan, baino ez dakit, igual asmatu indet. Bueno, topatuko dugu. Bai. Egia da, horrelako egoerek jolaserako aukera asko Bai. ematen dutela, eta nik duela gutxi ikusi nuen, etzen telesail bat, pelikula bat blablakar batean gertatzen zena, eta hor berezitasuna, ez? Jaso behar dugu pertsona hau hemen, eta pertsona unik ezagutzen dut, eta baina elkar ezagutzen duzu, baina nola da posible, haze kasualitatea, eta horrelako gauzak naste borrasteak gertatzen dira, eta horrek, bai, egia da, jolas asko ematen duela errepideak, pelikulak egiteko aintzat. Urria daukanak ere gehiago nahi ezaten di. Eneko eta zuk zer maite duzu? Nik maite ditut ostegunak. Ara? Gaur osteguna da? Bai, horregatik. Ze ondo. Bueno, ez da gauza garatu bat, baina ostegunan nik ekitzen itzenen ostegun baten sentsazioa da. Bihar ostirala, etzi larun bata, jaiegunak, eta orduan, alaiago jegitzen naiz, ezta? Eta gainera, ostegunetan, herri askotan pintxopotea egotea, eta ni oso pintxopote zalea naiz. Kuadriakoak beti jute pintxopotean. Guaintxe esan dezu iritzi oso polemiko bat. Ze ba? Nik aitortu behar dizuteneko, ni ere pintxopote zalea naizela, baino gure Inigo Asensio Elurbide pintxopotearen gorrotatzaile klubeko lehendakaria da. Bai? Bai. Eta are gehiago esango dizut, zuzenean galdutuko ea, zer iruditzen zaion, zuk oraintxe bertan esan duzuna. Inigo Asensio Elurbide jauna, hementxe zaitugu? Bueno, hementxe ez dakit, urruti, baina zuenean ez dakit ondo entzuten zuen. Bai, noski, ikusten dugu, kanpoan zaudela, mendi artean zaudela, eta hemen lehen garai batean telebizan esaten zen bezala, por alusiones, zer iruditzen zaizu gaurko Enekoren maite duta pintxopotea izatea. Iruditzen zait pintxopotea dela kapitalismoak gure gizarteari egin dion azkeneko konsumo eta sozializazio traketxerako trampa. Hori uste dut. Baina ulertzen dut ere Eneko oso gaztea dela eta oraindik konturatu gabe dagoela. Baina etorkizuneko Enekori ez zaio gustatuko pintxopotea. Txatean jartzen dute pintxopoteak ja ez dira existitzen. Bueno, ez dakiz herritan ez da existitzen, ze... Herri desberdin. Bila honataz izurkien behintzat. Bai, nik Tolosan ere existitzen dira, oen dela gutxi Donostian egon nintzen baita ere pintxopotean, Gasteizen ere egiten dute. Nik uste dut, agian herriren batean erabaki dute ez dutela pintxopote gehiago egingo, baina existitu, nik esango nuke existitzen direla. Defendatu nahi dut pixkat Enekori, Eneko esan du ostegunak maite dituela. Bai, baina... Pintxopote ez da adibide bezala, eta gainera ostegunetan... Bai, pintxopote da gehigarri bat. Eta mai datorrela, bigarren kafera, ostegunero. Beraz, zeurekin bat nago, osteguna egun berezi dela. Bai, niri ere ostegunak gustatzen zaizkit bat egiten dut zure maite dutarekin, baina Inigorena entzun nahiko nuke, Inigo, zer maite duzu? Dozena erdi bat, goiuri, zemat usten dizkiazu. Arrautzak bezala? Adibidez. Maite dutak ditut eta maite dut ezak ere bai, zuk aukeratu nondik hasi. Hasi maite dut ezarekin, eta horrela gero maite dut bat bota eta horrela zapore gozoagoa izango da. Ez? Bueno, ados ez dut maite, euskal musika eszenan azken asteetan Palestinarra herriaren alde eta Israelen genoziaren aurka hainbat musikari eskatzen ari garen Spotify plataformari egin beharreko boikot horren arira, entzuten ari naizen argudiak eta lan hoiek ez. Ze uste dut, zinismo alde batera utzita eta beste posizio politiko batzutan onartuko ezken ituzken argudiak eta zinikoak alde batera utzita, Spotify ez uste erabakitzen denean horatzean dagoena dela, ez gaudela prest gure privilegio juko egiteko. Eta uste dut hori ere zilegi dela, ze denok daukago momenturen batean gure privilegioi uko ez egiteko gogoa. Ziurrenik dutxa laburragoak hartuko bagenitu, gure ur eskasia gutxiagokoa izango litzateke, eta ziurrenik garraio publikoan gehiago ibiliko bagina gure ekosistemako beto leudeke. Nik ez dut esaten privilegio juko egiten ez diogunik besteok ere,
baina badago niretzat oso zinikoa den arguiak eta oinarri bat, eta da, eske deno dauzkagu kontraesanak eta kontraesanetan bizi gara. Barkatu, kontraesanetan bizi gara esaldia da ni matxismo ni feminismoren parekoa. Da, gezur bat eraikitzen hasteko zerbait. Eta musikaren inguruan hori ikusten ari naiz, eta ulertzen dut privilegio batzuei uko egin nahi ez izatea. Ulertzen dut Spotifyk eta bere reprodukzioek eta zure musika milaka pertsonek entzuten dutela ikuste horrek zure egoan sortzen duen eragina, ez baztertu nahi izatea Spotifyk ematen dizun dirua, edo ematen dizun presentzia, estatu mailako edo nazioarteko playlistetan zure musika dagoenean. Nik hori guztia ulertzen dut, baina ez dut bat ere maite, hau esan beharrean, esaten denean, bai, bueno, eske euskera zokoratuko genuke, eske hau eta beste, uste dut trampetan ari garela, eta trampa horretan berriro ere agertzen dela gure euskal estena oto jarrera kapitalistetan mugitzen dela aspaldi. Adibide asko daude horrenak, izan makroak, izan soldata arrakalak euskal estenaren barruan, baita musika talde euren barruan ere dauden soldata arrakalak enpresa pribatuan edo enpresa publikoan inoiz permitituko ezkenituzkenak eta sindikatuak hankazgora lituzketenak. Eta uste dut gauzauek esaten hasi beharra daukagula, ze ondo dago eszena kapitalista balin badaukagu, baina behintzat ez dizagutela eszena kapitalista horretan ezkerreko ukabila altxata kontatu gauzak zergatik egiten diren eta zergatik ez diren egiten. Eta hori da nire gaurko, maite dut eza, hola gozo hasteko. Olatzek dio bezala bidea egin da Lanbrotan barrena, orain zer da bai maite duzun hori? Maite dut batetik, Mike jarri duen pelikularen adibideari tiraka, autoiarek askorako eman dute, eta seguro Mike inoiz irakurri duela Julio Cortázarren La autopista del sur ipuina. Ez dakit mai erantzun nahi diazun, Ezagutzet. Nik asko esan mai barkatu. Entzun dut ipuin hori, ez dut irakurri, kontatu bertsio breve bat, bai. Oso interesgarri egiten zaitu eta bada Cortázarren ipuin ederrenetako bat, oso kontakizun narraziorako gaitasun ona duelako, ez? Eta Parisko igande arratsalde bateko, ez dakit Fontainebleau eta Dauphine inguruko muga horretatik, Paris erdigunera kriston autopiak eta sortzen da. Eta tira, hor gauzak gertatzen doaz, edozein ingurutan bezala. Gerora Jean-Luc Godardek kontakizun hau baliatu zuen Weekend pelikula egiteko. Eta, autoiarek eman dute askorako, ez? Maik aipatu du, Enegok aipatu du, ipuin kontaketetan edo ipuin idazkeran eta zinean ere, eman du askorako. Baina, esan duzu, Inigo, dauzkazula dozena bat gauza kontatzeko, besteren bat aipatu nahi duzu? Baina zita atzo kontatu nuen, Alpetaran etorrela, eta hemen nago, Zazfi izeneko eski estazio baten, oso garestia den herritxo, Zazfi. Zazpi, ditu zait. Baki, euskeraz jarri ote dioten izena Italiako eski estazio honi. Politxe izan dut. Kontua da, Italiara iritsi nintzen latzo, baina gero gidatu nuela Suitzaraino, eta Zazfi Suitzako Alpeetan dago, nahiko bestakit San Moritz, Beisonaz, eta bestelako igual ezagunagoak diren inguroietatik gertu xamar. Eta iritsi nahi zona, Euskal Kirolari batek joan den denboraldian lesio bat izan, eta ezin izan genuelako bera elurretan grabatu Bastin Fundazioarentzat eta ETB-rentzat osatzen ari naizen beste dokumental labur sorta baterako. Eta kontua da, elurra ez dela iritsiko Pirineotara abendurako, emisioan izango dira abenduan programa hauek, eta esfortzutxo bat eginda eskapatu naizela Alpeetara bera grabatzera. Eta bide batez, baliatuko dut, larun batean kurlin kirolariak ere baditugu, eta eurak Pinerolon, Milanetik gertu daude, gutxi gara bera, kotxe ziruzpalau ordu aurrera eta atzera mugitu nintekien aguztia egiteko. Baina batzu honan entorrela, kirolari honen, snowboard kirolari honen, Álvaro Romeroren entrenatzaileak esan zidan,
eguraldia ez datorrela oso ona entrenatzeko eta erabaki dutela gaur goizean, ostegunean, gaur oraintxe, etxerako bidea hartzea. Eta, tira, esango nuke hau maite dute zadela, ze bada, niretzat akaso pertsonalki, baina uste dute, kirolari hori sostengatzen duen diru publikoaren arduradun den fundazio eta Eusko Jaurlaritzari, zeharka ere, errespeto falta bat, zure irudia edatzeko egiten direlako horrelako gauzak, ez? Eta inongo bigarren pentsakerarik gabe, edo konsultarik gabe, edo abisurik gabe, erabaki dutelako, alde egitea. Eta horrek kokatzen nago hemen, Zazpi izeneko herri batean, badizuet, oso herri txikia da, oso ederra hemen atzekaldean, ez da ikusteko gaizareten, udazken kolore zoragarriak ditu mendiak, eta pixka bat gorago, elurra ere badago dagoeneko alpeetan. Maite dute za hori, pixka bat hemen alperrik nagoenaren sentsazioa, ez dizuet ukatuko, baino urteek eta asko bidaiatzeak ematen dizu beste zerbait, ez da dela nola deitu, baina igual erresilientzia izan liteke, ze niri amorruak edo aserreak edo ez da 21 segundu iraunzidan, hemen nago eta ordenagailu badaukat lanerako, eski estazio bat eskiatzeko ere bai, horrela gertatzen dira gauzak eta alperri da norbera aserre edo marmarka egotea, ze bizitza izorratzen dizu gainera, beraz hemen nago, atzo ederki afaldu nuen, ondo egin dutlo, leku polita eta ederra dau, eta, etzi grabazio bat daukat Pinerolon, bihar hurbilduko nahi zaruntza, baina gaur, Zazpi izeneko Suitzako leku ederronetan, gozatuko dut, naiz eta sentsazioare hori den alperrik nagoela hemen, baina moldatuko gara. Uzten dira zuen txiste egiten. Bai. Mesedez. Suitzako mendietan balin badago, ez dagoela alperrik. Alperrik dagoela baizik. Nigo mendio bat, ez dakit denbora daukazu, nigo baina oso gertu dago omeina, Jani Rodarin jaio zen herria, Piamonten, horri oso urruti ez da egongo, zauden lekutik. Nola da herriaren izena, mai, barkatu? Omeina. Omegna Piamonte. Oraintxe esango dizut. Esango nukela gertu dagola. Ordu pare bat. Bi ordutara daukat, baina bihar Milan eruntz iristeko nere bidean dago, mai. Gaur da Rodariren jaio horrena, eta bai. Benetan. Igual festa erraldoi badago bertan. Agian. Irakurketa. Ipuinak telefonoz, edo auskalo, zerbait fantastikoa, seguro. Edo kapelak, euriaiten dute kapele. Ez dakit zer berezia, seguro. Inigo guk aurrera jarraitu behar dugu, beraz, kontatuko diguzu, txataren bidez, ea azkenean Rodari bisitatzera joango zaren ala ez. Ados, kontatuko dizuet, zaindu asko. Agur! I don't want to go out and I don't know for how long I'll stay. Well, I am lost and I need. Eta badakit autoiaren kontu honekin egian nahiko astun jarri garela, baina nere maite dutak ere hortik joko du. Izan ere, goizean WhatsApp bat jaso dut, esan ez hau gertatu da, kontu zerrepideetan, eta orduan lagunei bidali diet, nere kuadriako WhatsAppera, badakit lanerako eta askok auto hartzen dutela, eta aizue, ez dakito hartu zareten, baina hau eta hau gertatzen da, horrela, eta orduan autoiaren kontua zari ginen WhatsAppez, eta nere kuadriako batek audio bat bidali du. Esan ez, ni ere hemen nago, bueltaka, ez dakit ze herritik sartu nahi zen, ze ezin dut lanera iritsi, eta moztuta dago errepidea, eta horrela, eta ari zen oso audio serio bat bidaltzen. Eta batean audioa bukatu da. Highland, behi bat, ze polita! Eta moztu egin da audioa. Eta geratu gara denak, entzun duzu bukaera, eta gero ja, iritsi denean lanera eta kontatu dugu. Baietz, nola beste normalan hartzen ez dituen errepideetatik joan den gaur lanera, ikusi duela, sekula ikusi gabeko zerbait dela alkizan Highland arrazako behi bat eta ilusioa egin diola
eta uste dut audio horrek kuadriako guztion eguna alaitu dola, eta hori ere maite duta. Baina aurrera egin behar dugu, bestela gure lehenengo gonbidatuak esango digu minutuak lapurtu dizkigula. Naiz irratian, bigarren kafea. Whatever happened to your heroes, you can be free. Inoiz sentitu duzu ordenagailuko pantailako argia begietara sartzen zaizula eta begia dardarka hasten dela? Edo zorabiatuta edo goragalea sentitzen duzula telefonoari begira egon ondoren? Bueno, naiz eta sentsazio horiek zure pantailari denbora luzegian begiratzeak eragindako begietako nekea besterik ez dela pentsatzen duzun, jakin dezazula ezetz. Hau izan daitekela, zibergaixotasuna izeneko egoera baten sintoma. Baina, cyber sickness kontzeptua zer den hobeto ulertzeko, Unai Elordi dago gurean, eta berak azalduko digu zer demontre den hau, baina izenarekin behintzat, itxura honik ez dauka egun honu nahi. Egunon. Ez da zerbait politia gauretzatoz horrela denok frogatu beharko genuken zerbait erakustera. Bueno, denei zegi gertatzen. Hori da lehenengo goza. Nik uste daukala erlazio ezkez motion sickness dela betiko mareoa ez, bai itxasoan eta bai beste dozin garraio publiko edo kotxetan juten gehan momentuan, konduzitzen ari genanen ez, atentzia fokalizatuta daukau espazio batean, eta orduan oso zaila izango zen benetan mareatzea zure gorputza ez. Kontua da, hasieran pentsatzen zala, ez? Hau bakarrik gertatzen zala mugimenduan zeuden gauzekin, ez? Eta, bueno, ez dela hori. Kontua da, pantaien mugimenduak eta simuladoretan eta jartzen gehan momentuetan gertatu ditezken gauza gira. Ez bakarrik mobilarekin, ze askotan pentsatzen dugu ez, mobilarekin denbora asko edo pantaia baten aurrean denbora asko pasatzen duenean, buruko mina edo begietan ez, min hori batzuk marea sentitzen dute ez. Eta errezena da pentsatzea, pertsona guzti horiek zerbait bereziago bat dutela eta listo ez, baina bai denborarekin, ikusten 1997tik hasi ziren ja simulation sickness kontzeptua burukatzen ez, jendeak pilotuak eta abioi simulatzaileak erabili behar zituztenean ez, igual lehenengo aldian hegazkin bat hartzea igual ezan erreza izango, eta orduan simulatzailea batzu zeuzkaten ez. Eta kontua errealismoa eman nahi izateko, sensore desberdinak sartzen zituzten indarra sartzen zutenak, ez? Eta orduan, adibidez, balazta sakatze bali maezu, balazta berak kanporaka botatzen zaitu, eta orduan daukazu sensazioa zure gorputza aurreraka doala, baina benetan ez dago hori gertatzen, ez? Eta orduan, nolabait zure burua engainatzen ari zara. Hori da izango zen simulation sickness kontzeptu, bai? Cyber sicknessak orain inda oso famatua, inmersibitate horretan sartzen garen momentuan ez bakarri pantailan edo ordenagaietan, baizik eta errealitate virtualeko kaskoa jartzen ditugun momentuan ez, mundu guztiak hitz egiten du ze zoragarria izango zen beste mundu batean egotea, bio kontua da, zibersickness hau areagotu dela pila bat. Jende asko ez ditula aguantatzen 30 segundu baino gehiago kasko hori jarrita. Baina beste alde batetik ikusten dugu daudela horrelako erabilera kasu desberdinak ez, demostratzen dutela oso interesgarriak izan daitezkela, imersibitate horren barruan ez, pentsatu, ez dut esango operazio bat, ze kasu honetan igual, komplexu egin zerbait berria ikasi nahi bali maezu, eta zerbait berri hori egiteak diru asko kostatze badu, edo faiatzeak arrisku bat suposatzen bali badu, emulatu ezakezu inguru hori, eta gutxienez, jakin ez de prozesu jarraitu behar duzun, ez, zuk fizikoki hori egin alizateko. Kontua da, gauza guztiak ez dira berdin egiten, ez da berdina, zu eserita egon, bai, eta mandoekin zu mugitzen egotea, eta burua mugitzen bakarrik egotea, edo ibiltzen hastea. Eta horazten dira lehenengo arazoa hundienak, bai, eta gero daude beste sistema batzuk, nun sistema metrikoa eta mundu virtualaren arteko enparejamentu bat egiten duten, da orduan errezagoa den, baina konturatzen direna da, normalean, hau egin alizateko entrenatu inbeharra daula.
Osea, ezin dezula, imaginatu bombero bat zea, kasu honetan ez, eta eskalera batzuk igo behar dituzu, aurrera kajun behar duzu, edo salto bat egin behar duzu, ez? Eta kasu horietan, hasieratik ja sufritzen dituzte horrelako sintomak, eta nahiko gogorrak izaten dira, ez? Orduan, pixka txokatzen dute metaverso mundu, ez? Inmersibitate, ez? Ikusten da ere, agian badaudela jatetxe batzuk, ez? Enbat izuela esperientzia inmersibo bat, ez? Jaten kasko batekin jaten ari zarela, ez? Eta gizert, nahoron, ez pentsatzea beti aurrera dijoazten realitate virtualeko gauza guzti horiek ondura bakarri dituztela, baizik eta ere atzera botatzeko hori, ez hain teknologia hain adopzio handia, ez egotearen arrazoietako bat da, jendeak bai sufritzen duela, ez? Eta orduan, hau dena kontatzen dizuet, ze kasualitatea, ez, irudego gela baten gaude, irakasle askok, eta kontuera dugu ikertu nahi dola pixka bat, ez bakarrik, ez, mundu virtualak, baizik eta ikustea, ze horrelako sistemak lagundu lezaketen jendeak erabili nahi badu, zer egiten, ez? Eta orduan, ikerketa edo, ikasleekin nahi duen zerbait, enda beraiek ere ikustea, mundu grafiko horietan, ze pertzepzio visual eta motorek egiten duten hori benetan gertatzea, ezta? Orduan egin dezakezun esperimentu oso klasiko bat da, pixka zure kasko horretan, kasu honetan inbertsibitate totaleraino juten gea, hori delako muturreraino dagoen zerbait, ez? Orduan azkenean, definitzen duzu sistema bat, ez? Sensorika desberdinekin, eta gero egiten dira test konkretu batzuk, eta, jartzize, zaizkie pantalla konkretu batzuk, ez, edo laberinto bat adibidez, eta laberinto horretan bazoaz, baina aldi berean sartzen zaizkio artefakto visualak nun, induzitzen deun, edo pentsatzen deun induzitzen dula hori egiteak, ez? Eta azkenean, hor, pasatzen duzun ikerketa guztiak, balio dizu zuri pertsonalki, pentsamentu kritiko bat eukitzeko, ez? Teknologia guztiak ez duela zertan ikaragarri izan behar, eta agian, ez, eta lehen esan duzuen ari horretara, ez, kotxe hilara batek edo polikiago juteak asko lagundu gaitzak, ez, eta konstienteago, ez, agian ez du hainbeste diru sortuko. Baina Euskal Herriko Unibertsitatean ez dugu, ez, enpresa baten ikuspegi berdina, ez. Orduan kasu horretan ikusteet parada badagoela horrelako gauzak ikertu alizateko eta gu ere konturatzeko, eta beste batean metabertsoko zerbait ateratzen bada, zuek ere jakiteko dena ez dela horren polita. Batzutan badokat sentsazioa, esaten dira, batzutan nahi etortzen da gauza txarra kontatzea, baina kontatu behar dira, ere. Kontatu behar dira. Eta orduan, egia esan oso pozik nagoz, proba desberdinak egiten egia, eta, alternatibak ere ikusten ari gara hasi zintzen dira, adibidez jarriko izkizuet eredu oso konkretu batzuk. Zugartzen bali maizu bola bat, erdian, ez? Bai? Eta muitzezean movimentu kontrako egiten bali maizu, hobeto sentitzezea. Txen, zuk burua eskerretara mugitzen bali baduzu adibidez. Eta bola eskuira? Bola eskuira? Hobeto sentitzen... Ez gutxigo mareatzezea. Haukazun percepzioa da justo zure begien kontrakoa, eta orduan zure begiak naturalki hartzen du movimentoi. Baina adibidez, frekuentzia refresko txikia balima daukazu, askoz gehiago mareatzen zea. Frekuentzia refresko esan nahi da, adibidez, segundu baten 60 aldiz aktualizatzen da irudia, ez? Lareunen balima dago askoz hobeto da 60 egon baino. Ze, zure movimiento reala normalen 25 hertziotakoa izaten da, baina egia dela pantailan kasuan gabiltzan momentu horretan nahiko aldatzen dela, eta testeatuta dago, ez? Eta adibidez, difuminatzen bali maiozu, movimentu egiten nahi den momentuan, ez da mareatzen. Badaude truko desberdinak, egiten dutenak erreztea, ez? Edo badago beste teknika bat, zaiola tunelin teknika, dela bihurtzen dute, zu oinez zoazen momentuan, tunel baten zoazen sensazioa sortzen badezu, gutxigo mareatzen dira. Eta, hau gu testeatu ditu. Egia, guk ezin deula jakin, benetan cybersinkronisa daukagun edo ez, baina bai, oraingo literaturan proposatu diren teknika guzti horiek benetan funtzionatzen dute edo ez dakit partxe bat izan litek ez. Deigarria da niretzat, puntua dela, zoradio bat da, erabat perceptiboa. Ni bueltaka eta bueltaka nire percepzioak ez badu hori onartzen edo, nahi zorabiotiko edo oso gutxi. Eta aldi berean, ni lasai geldiri baldi manago, baina ikusten badut zerbait, edo kanpotik zerbait sentitzen badut, horrekin bai dago lotuta erabat nire zorabia. Bai,
Ze azkenean, ezakit, hor ja txarla filosofiko baten sartu gintezke, ez? Baina ikusten duzun hori ez da egiazkoa. Baina horren kasko baten barruan zaude, ez? Azkenen audioa ere Dolby izaten da batzutan, eta gero ere ez dakit inoiz gertatu zaizuen, baina badaude irudeko aurikularra ditzen zianak, ez? Latentzia desberdina erabilita ematen dula, eta egiten dutena oso ondo kalkulatu zenbat denborako latentziarekin eta zenbateko frekuentziarekin bialdu naizta benetan hori ez da ongertatzen emateko sensazio bat ingurune baten zaudela. Baina batzutan mareatu diteu, eta nire adibidez Appleko bazauden usteet, orain izakila baina audio espaziala itziziotenak, kendu iten nun. Mareatu iten nintzen. Begira. Eta azkenean egia da ekilibrio kontua, belarri, ez naiz medikoa, baina batzutan gauza askokin ausartzen naiz, ez? Baina, guzti, gure sensorika, buruko sensorika, kanpoan dagoen sensorika, hori dena ulertu nahi izatea, eta, eske mundu grafikoa asko gustatzen zait. Asko disfrutatzen dut. Baina, egia dela, ikustea ere ikasleak gogoa auketela hortan ibili izateko, eta buruan daukagun proiektu pertsonal bat dela, ez? Irakaslegea, eta oso pozik gaude, zerbait interesgarria ateratzen hasten ganen ere kontatuko ditut, ziur daudela goza oso politiak iteko, batez ere ikasleak askotan benetan harritzen gaituztelako eta dauzkatelako idea batzuk zoragarriak askotan. Goiuri, ez dakit zuri, baina ni ondorioak eta ikusi entzun dut, etorri zait burura estandal sindromea ere. Esango nukela hau antza handia dauka, kasu honetan negatiboa, baina bai horrelako, ez dakit, kanpotik eragitzen gaituzte edertasuna estandalen kasuan, eta kasu honetan, pertzepzioaren aldaketa edo. Bai, izan diteke. Oso interesgarria da, eta zuk aipatzen zen bezala ez, aztertzen jarraitzeko gai bat, eta ziur naiz denborarekin askoz gehiago jakingo dugula honen inguruan, eta zehatzago izango dela, egian, ez dakit, orain beste gauzekin dakigun bezala, jakingo dugu honek gehiago eragiten diela, ez dakit. Jarriko dizut eredu super berezi bat. Goatentzea nola guain dela denbora bat santzenian, baziola enpresa bat, saiatzen zela jendea, ez? Inoiz bidaiatu ez duen jendea beste toki batera eramaten. Edo alderantzizkoa, ez? Hirugarren, ez dakit nola esan, elderri edo, estarrak ez esateatik, ez? Azkenean. Eta oso heldua dan jendeak, azkenean agian beste bizipen batzuk nahi ditu, eta bere betiko herrira bueltatu nahi du ez, eta hori aipatu genuen adibidea, Murtzian jaiotako emakume bat Euskal Herrira etorri, eta 60 urtetan ezin izan du Murtziara bueltatu, eta horreko errealitate areagotuaren betaurrekoekin Murtziako herrietatik pasatu zezakeela. Hori ere kontutan hartu behar da, talde edo gizaki talde horrek, beste sensibilidade batzu dauzkola, kontutan hartu behar diala, eta agian beraien desioak beten nahi bali maitu kasu horretan, kasu espezifiko horretan, ez? Kasu duzu horretan, oso interesgarri izan daitelkela, beraientzako ere prestatuta izatea, eta agian, ez bakari burua mugitzea, baizik eta beraik eukitza posibilitatea beraik mugitzeko herri horretan, bai? Ze azkenean zuri emateizun inmersioetate kontzeptu hori da, ni ere mugitzen ari naiz hemen, eta gauza gehiago sartzen ditu, ez? Orduan, gehien bada oso oinarrituta existitzen diren, ez, erabilera kasu hoiei, ez aurre egiteko bakari, baizik eta aurrerantza jo nahi baldin bada, eta benetan existitze baldin badia horrelako inguru erabilgarriak izan daitezkenak, hori ere aztertzea interesgarria dela, noski? Noski, gero hori ez jakingo dugu, ez dakitza adineko emakumei gehiago eragiten die, beste adintarteko bati baino, edo ez dakitze ingurun eta lan egiten dutenei gehiago ere egiten die. Baina gero esate dute, egunean 5 minutu erabiltzen baldin badezu, kriston pila irabazen dezula, baina ohitu iten zen. Ohitura kontua. Ala ere, nik uste dut momentuz erremedio honena edo atxeden aldiak hartzea izango dela. Adibidez. Ez bazu behar ez erabiltzea. Baita ere, baina, aizu oso interesgarria elordi kontu hau, Cybersickness. Nik ala ere hemen badago gauza bat artikuluetan irakurri dudana, eta jendeak aipatzen dituela, betaurrekoak, urdinak direna blue light betaurrekoak edo horrela, baina duela gutxi irakurri nuen gezurra dela, eta marketing hutsa dela, eta benetan betaurreko horiek orain oso modan jarri direla, pantailarekin ordu asko ematen dituzu, erosi, argi urdineko betaurreko hauek, eta horrekin, ordenagailuaren eragina askoz txikiagoa izango da,
Eta duela justu egun batzuk irakurri nuen gezurra dela. Bai, hori ez nekin. Ez tenekin, bale. Bueno, horixe zen galdera ea bazenekin zerbait. Ze irakurri nuen, gezurra dela eta marketing hutsa dela eta benetan ez dagoela frogatuta betaurreko horiek benetan laguntzen dizuten. Baina esaten duzu pantalla normalean, ez? Pantalla normala, bai, ez? 3D ere representatzen zen betaurreko urdin eta gorriekin. Bai, egia da. Eta orduan disparidadea egiten zen kolore desberdina jarrita eta horrela profundidade sensazio bat zion. Gure begie anatomia kontutan hartuta, sor zitekelako diru gutxi gastatuta ez, partxe gorri bat eta partxe urdin jarrita. Ez da ez urdin horri nik uste azkenean zerbait fizikoa izan daitekeela, ez? Ba, adibidez, betaurreko polarizatuak erabiltzen dituen bezala, nik behin flipatuta utzi zian, dauzka betaurreko batzuk giratze bali maitut, pantaiak ez dira ikusten. Adibidez, gasolina botatzean hijoa, giratzen ditut betaurrekoak, eta ez da ikusten. Eta, ustez baten, hola, ez da egit okerkane hola, eta esan duen, zeo pasa, itzaldin da, giratzen naiz, eta berriro ondo jartzea, ez? Orduan, polarizazio horren barruan, gertatzen dena kasu honetan, pantaila ikusi behar ez zula, ezin dezula dena filtratu. Orduan, agian filtro urdin hori izan daiteke marketing kontu bat. Bueno, betaurreko batzuk, eguzkitako betaurreko batzuk jartzea ere, ona da pantailan aurrea jartzeko, baina kontua da brillo egiten dezula. Orduan, pixka berdina, zaude. Ba, ez dakit, ez balima orain arte ezer efektibo batea, marketing utxa, saldu, ez, konsumismo hori bultzatu, eta, bai? Oso ondo unai Elordi Hidalgo, oso gustura aritu gara zurekin, egia da maite dutetan luzatu garela eta denbora tarte txikiago izan dugula zuretzako, baina kontua da maikak iritsi direla. Ba, ja bergia da, nahi olako temak asko gustatzen zaizkitela, eta ja bukatzen dute. Ze ez daude lotuta denboralizazio konkretu bat, ez da notizia bat, baizik eta ez agian igual nire ikerketa mundu honetan, ba, guri suertatzen ezkigun gauzak pixka bat oinarrituta gizartera ere batzuetan politia dela, ez? Beti ez dela Elon Muskek hau indu edo Trumpek hau indu, beste indu, ez? Ba, beste gauza batzuk agian ez dira horren erakargarriak edo ez dira horren clickbait, ez? Baina, bueno, nahi betetzen dit, orduan, pentsatzen dut mundu guztiari betetzen dira. Ba, noski baietz, unai Elordi Hidalgo, plazer bat beti bezala zurekin tartetxo hau hartzea eta beti ikasten dugu zerbait berria, eta jarraituko dugu, denboraldi honetan zer zurekin ikasten. Bai, noski. Urren erarte. Bai. Iraieko igande batean, itxaso etxera bueltan. Erdibana Toyota zarrean, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzean, beldurra diot loari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin. Eta batzutan goratzen naiz, saiatu eta ezinaz, egiazkoa zaizun guztiak, eman ohi duen minaz, soi kontatzeko gai, egun batean hautsi izango naiz, kaleak luz eta seul gauez, zure zain. Erdibana Toyota zarrean, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzean, beldurra diot loari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin, gero eta gero, daukat faltan botatzeko, buelta emateko.
Badakizu egun hauetan ibili naizela Lubreko lapurretarekin erabat txundituta. Bueno, maizuk ezak... Baita, baina bueno. Bai, nago, baina zeharo txundituta, Lubreko kontu honekin. Eta orain, are txundituago beste lapurreta batekin. Beste lapurreta bat gertatu delako. Baina ez Louvre museoan. Zerbait irakurrietu, uste dut. Araban. Arabako herri batean, bai. Kanpaia lapurtu diote Elizari. Zizturki jende lapurtu zuen, aspaldi baten. Eta agertu zen? Ez, oain megafonia badago. Hori bai dela galera... Baina aspaldi agian 10 bat urte edo izango dira, ze pena, guain... Eta hortik datorre saldi hori, kanpaiak entzun ditu baino ez dakin hondi. Bagian. Baina, a ber, gauza bat, eske lapurtu dute, baina 2 tonako pixua daukan, nola lapurtzen duzu 2 tonako pixua daukan kanpai bat? Kamioi batekin, edo ez dakit 50 pertsonan arten, agian? Bueno, nire burua zen Lubreko baino horrexago. Nik esaten nuen, Lubre nola ostra lapurtu, ez? Baina agian Lubreko lapurreta errexagoa da. Irudik ikusita. Orioko santutegiko kanpaia, baina, bueno, ezagit. Hauxe, albiste artean bitxia, baina orain bai azken ordukoari heldu beharko diogula, gauza gehiago badaudela mundiko eta agian are garrantzitsuagoak beraz, bagoaz estudio zentraletara egunon itxasoleon. Egunon Goiuri, egunon kontatuko dugu. Fiskaltzak 6 eta 8 urte bitarteko espetxe zigorra eskatu duela 2022ko uztailaren 6ko Sanferminetako prozesuarekin bateginez, Kuriak kalean egon ziren 6 pertsonarentzat. Desordena publikoak, lesioak eta atentatua egotzi dizkie eta arrazoi ideologikoengatik eta sinesmenengatik egindako diskriminazioaren astungarria aplikatu diete Diario de Navarra egunkariak aurreratu duenez. Horrekin batera 6 akusatu horiek Nafarroako hiriburuko jaietan beste 5 urtez egon ezin izatea eskatuko du. Fiskaltzaren ustez, izu, beldur eta indarkeria giroa sortu zuten eta arrisku handiko egoerak sortu zituzten bertan bildutako pertsona asko zeudelako eta beste kale estu batzuk zeudelako Kuriak kalearekin lotuta baita pertsonak ebakuatzea eragozten zuten jendez beteta ere. Ildo horretan idazkian kontatzen duenez, akusatu horiek eraso bultzatu eta kolpatu egin zuten polizia esia hautsi nahian zinegotzien gana iristeko eta arrazoi ideologikoengatik jipoitzeko asmoz eskualdeko egunkariak jasotzen duenez. Jarraituko dugu honen inguruan ere informazioa berritzen, baina aipatu behar dugu errepideetan gaurkoan aipamen esanguratsua dugula, izan ere ia 150 km/h haizeteek Euskal Kostaldea astindu dute bart gauean eta egun sentiak trafiko kalte handiak ekarri ditu, batez ere nazional bat errepidean, izan ere 18 kilometrorainoko autopilaketak sortu dira goizean zehar Bilabona aldean. Kamioi batek hartaziaren agindu goizeko lehen orduan 2 erreiak oztopatuz gurutzatuta gelditu da kamioia Irungo noranzkoan eta errepidea itxita egonda 3 orduz. Uneotan esan dezakegu pilaketa hoiek 17 kilometrokoak direla, trafiko zuzendaritzak berritu informazioa eta 17 kilometrokoak dira. Aipatuko dugu ere, bestalde 3 kilometroko autopilaketak sortu direla Nazional 622 errepidean, Gasteizaldean eta Abaterako norantzkoan, kasu honetan ordea bidelanak direla eta bertan ere errei bat itxita dugu, kontuz beraz aipatutako 2 puntu hoietan eta besterik ez 12etan jarraituko dugu azken ordukoarekin informazioa berritzen. Eskerrik asko, guk aurrera jarraituko dugu, kontu asko ditugulako eta ipuin ugari baita ere, beraz, bagoaz aurrera. Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik Jaik errepide dira aintzira noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Baizik ez dut erakusten
Itxi nahi du ez girirakiago itoko bestien eganetan dena berriz irakitzea posible dela paperezko egazkinekin egiten genuen bezala. Maskak taldearen ameslari abestia entzuten dugu artean, bide bat dut zoraino gozuet zergatik den oso aproposa ameslari abestia honentzako, kontatuko dizuet gauzatxo bat, begiratze bitxia den bizitza, nolakoak diren kasualitateak. Duela urte batzuk, gure urrengo gonbidatua aurkezteko, esaldi hau erabili genuen. Uste dut ipuinek, zaharrek eta berriek adimena ezten laguntzen dutela. Ipuina, hipotesi guztien etxea da. Esaldi hori, Jani Rodanirena da. Bai, gaurko egunez, duela 105 urte jaio zen artistarena. Oiukatzen ginuen denen askatasuna lurperatzean. Eta nolakoa den patua, 3 urte beranduago, Jani Rodaniren urtebetetze egunean, berriro gurean dugula Betsaida Urtaza Elizburu sortzailea. Sortzailea, eta duela 3 urte esan zigun gozogilea, galdetu beharko diogu ea afizio horrekin jarraitzen duen. 2008an sortu zuen Amesgile argitaletxearen eskutik beste 2 liburu argitaratu ditu orain, eta horien inguruan aritzeko gurera gonbidatu dugu, beraz, egunon Betsaida. Egunon. Zer moduz zaude? Ondo. Hobeto beste egun batetan, baina bueno. Bueno. Aurre hain behar. Gorka Urbizuk esaten duen bezala gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude, beraz, ondo, guztiz ondo ez bazaude lasai iritsiko dela une hori baita ere. Aizu galdetu behar dudala esan dut, duela 3 urte gurekin egon zinenean aipatu genuen gozogilea ere bazinela, jarraitzen duzu kontu horretan. Guain gutxi goze, 19 hilabeteko umea daukat eta nahiko denbora kentzen dit. Beraz, orain denbora elkarbanatu beharko duzu umea eta liburuen artean. Bai, daukaten gutxia lanerako da. Eta plazerrez egiten dudalako, porque bestela, baina gustora. Bueno, gustora zaude, aipatu dut nik, argitaletxea sortu zenuela duela urte batzuk, eta bost urte dira ia da, 2005 urte pasa dira, eta behin bazatu zela, sorta berriarekin, liburu gehiagorekin, eta horien artean, Imelda eta Arimen gaua da horietako bat. Bai. Da proiektutxo bat oso berezia eta polita. Berez orain dela 2 urte edo argitaratu egon bar zen, baina arazo pila bat izan dituen garai hartako ilustratzailearekin. Eta orain argitaratu dut aurten, Margherita Grasso italiarrarekin, oso fina dela eta ikusiz gero liburua da oso bisuala, koko pelikula gogorarazten digu, bai, nik esaten eta euskal koko dela. Eta daukan berezitasuna eta da, maiuskulaz dagoela, ze gauza asko daude 7 bat urtetik gorakoentzako, baina hain txikientzako igual Arimen gauarekin zer ikusia daukana ez. Margotzeko dauka, nik kontatua ipuina dauka, bai, ipuina entzun gai, eta pixka bat uztartzen du Euskal Herria eta Mexiko. Eta da oso berezia. Bueno, Euskal Herria eta Mexiko lotura ederra, guri askotzen zaigu Mexiko. Galdetuko dizugu gehiago liburuaren inguruan, baina nik galdera bat daukat. Nola jartzen zara harremanetan ilustratzaiekin adibidez? Nola egin duzu topo Margherita Grassorekin kasu honetan? Normalean Instagramen bitartez, topatzen ditut, eta idazten diet, ea lana egiten duten beraien kontua da ez, nola egiten duten, dabar, eta gero pixka da proiektua ez da. Nahi beti gustatzen zait, guaina ikan bezala, bideo llamada edo bideo deiai bitartez ezagutzea, ze, klaro, italiara naiz jumar. Akaso egunen batean, eta bisitatuko dut, baina bestela ez. Eta pixkat ikusi bat ze sentitzen dudan, nola, pixka bat ze sentsazio horiek, eta gero horietaz gain, ea proiektua berari ikutzen dion ala ez,
Ze, claro, ez balin bazaizko gustatzen txakurrak, eta txakurra balin bada protagonista, pues ja gaizki goaz. Ados, Eta- orduan, bai, barkatu jaitu. Bai ez, eta Margarita Grasokin jada hirugarren lana egiten dudana. Eta hiruak arrakasta desente izan dute. Osea, tanden polita egiten dugu. Bai, zalantzari gabe. Bueno, Imeldaren kontakizun honetan, protagonista nola ez Imelda da, Imelda Euskal Herrian dago, faltan botatzen ditu Mexikoko ohiturak. Lan asko egin behar izan duzu, Mexikoko tradizio eta jai eta ospakizun hauen pixka bat bibliografia lortzeko edo ulertzeko eta dokumentazio lan horretarako? Bueno, pixka bat bai, baino gehiago bihotzari kasu egin diot, ezta? Nik oso bisuala naiz da beti hori ikusten dudana edo bihotzari kasu egiten diot. Eta bai, pixka bat hortatik junda, eta nik uste dut oso liburu polita eta unkigarria dela. Ze adin tarterentzat gomendatuko zenuke betzaidan? Ba, begira, txiki-txikitatik, bueno, urtebeteko igual ez, baina itxia daukazu bertsio mini bat, orduan bai. 8-9 bat urte arte. Bai, ze maiuskula izan arren, nik uste dut oso mezu politak ditula, eta pixkat ere kultura artekotasuna ere lantzeko, familia eta ez daudenak ere kontuan izan behar ditugula, eta bai. Asko gustatu zait berezitasun bat liburuaren horrien argazkiak eta ikustean, badagoela, irakurtzeko eta historia ezagutzeko aukera, baina badagoela marrazteko aukera baita ere. Bai, bai hori aurre asko gustatzen zaie, eta esan nun, benga, hemen dena jarriko dut, entzutekoa eta margotzekoa. Hori, hasieratik izan duzu argi horrela izango zela? Bai, gustatzen zait ere aurrak parte izan daitezela, ez da historiarenak pixka bat. Eta beraren irudimena lantzeko, eta bai. Imelda eta Arimen gaua da uzta berriko liburuetako bat, baino mairuak ere aipatu behar ditugu Euskal mitologiako bilduma baten parte den liburu bat, ez da? 4. liburua hain zuzen ere? Bai, hau Mirari Sagaztazu Oñatiarrarekin egiten dut, Gipuzkoan dago egina osorik, eta da bilduma bat, bai, zuk esan duzun bezala, urtero bat ateratzen dugu, eta bakoitzean eskualde bat lantzen dugu. Eta da oso berezia, bueno, denak dira bereziak. Kasu honetan, pixka bat lantzeko aniztasuna, kanpotik ez horreina garela, barrutik berdin sentitzen dugula, eta bihotzari kasu egin beharko geniokela. Ze askotan kasu egiten dugu gehiago bestek zer dioten, edo zer esaten diguten, eta bai. Zure argitaletxeko liburuak beti horrelako mezuekin, eta beti emozioak lantzeko bidelagun paregabeak, Bai, ni nahi detena da, nire liburuekin azitxoak, ez da? Sartzea txikiei, ze niretzako dira, bai, txikiak dira oso garrantzitsuak, ze ondorengo helduak izan behar dira. Orduan, bai. Eta aztu egiten zaigu hori batzutan, batzutan pentsatzen dugu txikiak ez dakit kasik eta ez direla pertsonak eta beste espezie bat direla. Bai, eta askotan nik ikusten dut udaletxe askotan eta herri askotan garrantzi gehiago ematen zaie zarrei, gaztei baino. Eta bai, zarrei ere eman bar zaie. Baino, gure ondorengoi askoz ere gehiago nik usten dut, baino bueno. Betzaida, galdera bat egingo dizut eta pertsonalegia balin bada, erabaki dezakezu ez erantzutea, Baina, bota egingo dut. Uste duzu amatasunak aldatu egin duela zure sorkuntza? Guain ume batzu pasatzen nahi da, entzute zaiten. Denbora asko ze gutxiago dago, hori, 100%. Nik jendeak ez dakit nola ateratzen duen denbora gimnasiora juteko, ez dakit zeiteko, nik ez. Ez dakit. Gehiago ari naiz jabetzen txikiak nolakoak diren, ezta? Ze irudimena duten, ze tapak dituzten, pixka bat ze gustatuko litzaioken, ez? Beste ikuspuntu bat ematen dizu. Eta ideia pila bat. Falta zaidana da, denbora idazteko. Baina, bueno, etorriko da.
Eguno mertzaida bat nagorrekin, ideia pilo bat txikiekin, oza, nire kasune bai, bapaten zan iturri bat inspiraziorako izugarria, eta lotura de pizkat aipatu dugu adinarena, ez? Adinetako ipuinau, adinetako beste, kontalaritzan bai gertatzen da, ez? Askotan mugatzea hori, la pena ematen digu askotan kontalariei, porque ez baina ez ez da horrela matematikoa, ez zaitasun dauzka. Bai, ni beti saiatzen naiz, segun ze aurre etortzen dian, horrera amoldatzen, ez da ipuin kontaketa bat egiten dudanean. Ze beti egin dezakezu, gutxiago kontatu, edo detaile gehiago kontatu, edo gehiago sartu beraien hartu emana, edo bai. Bai, kontalari desente, pasa dira hemen bigarren kafeti, laugarren kafe hartzen duzu gaur, bitabi. Ni kontalaritzatik tiratu nahi dut pixka bat, ez? Ez daude hainbeste kontalarik eta argitaletxe bat kudeatzen dituzte sortzaileek, ez? Bai, ezagutzen da, filologo kontalarik, irakasle kontalarik, idazle kontalarik. Ostras, zaila konpaginatzeko. Bai, gauza asko eta lan asko dago barrutik oso gutxik dakitena. Ze, claro, idaztetik kontatzeraino kiston lana dago, eta burua uste asko, investigazio asko ez bakarrik idazteko. Baizik eta ze azoketara jun, zein puntaketara jun, nola egin hau bestea, ez dakize. Bai. Eta, gero esaten dana, ez dezu kontabilizatzen hori guztia diruan, bestela? Egia. Eta zure kasun sorkuntzan, lehenengo idazten dutzu eta gero azten zara kontatzen, edo ipuina azten zara kontatzen eta gero bukatzen da papere. Bai. Zein da, idatzi eta gero kontau edo alderantziz? Ez, normalean idatzi eta gero kontatu, bai. Bai. Egia da, segun zer gauza, beti gustatu zaidala, zen nik antzerkia ere ikasi nuen, guain ez aitateratzen izena, momentuan egiten dezuna. Improvisazioa. Improvisazioa, bastante ona nintzen. Orduan, bai egia da, kontatzen dudanean bai improvisatzen dut, ez dut hitzeziz kontatzen. Baino egin daiteke segun zegai, venga, tita, fuera. Ni batzutan hauza jaialdian eta hainbeste kontalariekin ez da bai dau izan dugu, edo urtero sortzen da mai gainean. Ea existitzen diren ipuinak ezin direla idatzi, edo ezin direla paperean jarri. Kontalaritzatik sortutakoa direlako, ahozkoak direlako, eta mantendu behar dira ahoz hau belaunaldi. Zuk uste duzu, argitaletxe badukazu. Orduan jakina dut, ea uste duzu, egia den ipuinak daudela paperean, iraungo ez dute lakasta izan. Bai, nik usten dut bai ez. Bakoitzaren irudimenean baldin badaude, bai ez dago dena zertan papelean jarri beharrik. Hori badinakin bezala, ez da? Nei askotan esaten diate, eske guain dio txikia da, eta igual 4 urte ditut, ez eta ber, txikitatik kontatzen badiozu ipuin bat, ohitu egingo da. Nerea, 17 aste aurdun negonetik kontatzen, guain gutxiago, baino lehen egunero kontatzen nion, edo entzutekoa jartzen nion, hizkuntza ezberdinetan. Orain 19 hilabete dauzka, eta gai da liburu bat ondo entzuteko. Eta berak ere pasatzen ditu, bere irudimena lantzen du, bere gauzak iten ditu, osea, ez dago adin bat, eske. Begira ze politia mezu bat jaso dugula. Igandean erosi gendun imeldaren liburua Marenerentzat. Eraz, entzuten ari den lagun batek, igandean erosi zuen liburua bere alabarentzat, ze politia horrelako. Ze ondo, bai. Eske, ni beti esaten eta horrelako mezuak, edo berriro bueltatzen dirainak, ez da, erostera, eta feedbacka jasotzen dudanean, horiek dira niretzako saririk politenak, baina ere txikiaren irribarrea bezala. Ez dakiz saria, eta ez horiek dira. Bihotza benetan betetzen didatenak eta laguntzen didatenak, impulso hori ez da, segitzeko. Venga, ondo zoaz, segi. Orduan, aprobetxatu beharko dugu, entzulei esateko, nun eros daitezkeen liburu hauek? Bai, bida, nire web orrialdean, irubebikoitza.amesgile.com,
Hor sartzen dira, klikatzen duten nahi duten banderatxoa, ikurrin euskeraz, espainola erderaz da horrelakoak, eta hor daude, hizkuntza horretan dauden liburuak. Eta gero, azoketan, orain azoka mordoa ditut, eta ipuin kontaketak. Instagrama daukat, amesgile hogei, eta hor sartzen dute hilabetero, zer izango dudan hilabete horretan, historietan ere sartzen dut, vale? Eta orain gertu daukate Deban ostiral hontan ipuin kontaketa imeldarena, 6etan. Larun batean 4etatik 7etara Larramendi auzoan, Tolosa bertan izango gara. Eta igandean 3 moretuz, goizean izango gara, eta goizean ere Belauntzan. Beraz, animatu. Topera, horren, nola ez duzu esango, denbora gutxi daukazulako gozo gintzan aritzeko, normala da. Bai, eta gaur erabatik nabil. Aber denbora ematen didan banaketak egiteko, txikiarekin, hemen dagoela ja bere kontuekin. Eta bitarte bertzaida, ez dakit, bidean daude Imeldaren laugarren abentura, edo mitologiaren bildumaren numero gehiago, edo, sorkuntza jarraitzen da. Bai, aiga prestatzen 5. Euskal mitologiarena, Musu eta Besarkadak, 2 ditut, eta 3. dator hurrengo urtean, Peio Ainorgarekin ere lantxo bat, irakurtzaletasuna bultzatzeko ere bai, eta gauza berezi bat oso berezia, ez dakit, 2026-2027 prestatzen ari naiz, ilustratzaile ezberdinekin, bizitza ezberdinena, nerabelduentzako, aurrerago, berriro topo iten deun eta ez da gutxera eraman dezaketen. Baina denbora gutxi daukarretako, Eskerrak. Eskerrak gauza asko idatzia daukatela, eta bai. Betzaida, orduan segi zure bete beharretan hortxe Gasteiztik barrena, eta guk adi jarraituko dugu zure bidea, aipatu bezala, datozen lan guzti hoiek ikuskatzeko eta zurekin hitz egiteko berriro. Oso, ondo, mila esker denoi, eta egun poli-politia izan, eta disfrutatu eta sartu gauzetan, da bisitatu. Hoi da, eskerrik asko. Bagoaz aurrera, albiste bitxi ugarirekin. Zaude euriari so gaua luze herri zarra lo Gozilardun gaioak joan. Aipatu dut nik, Lurreko lapurreta zaritu garela aste honetan, atzo bertan jakin genuela dorretxe bateko kanpaia desagertu dela Orongo santutegitik, baina albiste bitxi gehiago ere, baditu zuzuk eneko gurekin elkarban. Bai, eta gainera lehenengoa lapurreta batekin zer ikusia duena. Zer ari da gertatzen? Beste bat. Beste lapurreta bat. Egia da, lapurreta hau, ez dakit, aste honetakoa da edo ez, ze albiste hau, behin baino gehiotan ikusiet, denbora tarte desberdinetan eta medio diferentetan. Orduan, ez dakit oraingoa da edo, baina nik uste dut balio duela baita oraingo, ze da albiste bat marabillosoa. Bikaina, netzako. Kontatu. Titularra esango den lehenengo. Venga, Txerri batek garagardoa lapurtu, mozkortu eta behi batekin borrokan hasi zen. Barkatu. Txerri batek garagardoa lapurtu, mozkortu, behintzat lapurreta para consumo propio, esaten den. Bai, hori da. Zuen negozio egin nahi txerriak garagardoarekin, berarentzat nahi zuen garagardoa. Bai. Vale, a ber... Eta gero behi batekin hasi zen borrokan. Txerriak 18 garagardolata lapurtu zituen, Port Hedlanden, mendebaldeko Australian, eta, alkoholak txerriari goseara egin zion, eta orduan, zabor poltsetan jaten hasi zen, eta orduan jendeak konturatu zen, hor ondoan camping denda jarrita zeuzkan jendeak konturatu zen. Ostra, hemen zerbait gertatzen ari da, eta gauaren erdian,
kanpindendaren aurrean, zarata entzunten zen, eta orduan linternatera, eta ikusi zuten txerri bat, zakarrekin latak zimurtzen, zakarrak alde batetik bestera mugitzen, eta bazterran hasten ari zela. Bale, hori galdetu behar non, latak hortzu den, ze bestela, nik enuke jakingo desberdintzen mozkorra dagoen txerri bat, eta mozkorra ez dagoen txerri bat. Ez? Nola dakizu, txerria ikusten, haze mozkor begitxoak dauzkazun. Putza egin hemen. Beste kontua da, latak zeuzkela horre esan duzu, ez? Orduan, bazekiten edaten aritu zela. Agian kontrola egin ziren. Eta horrekin pozik etzegoenez, lata horiekin, ondoan zegoen behi batekin borrokan hasi zen. Hasi zen golpeka, behiari, eta behiak ere jarritu egin zion. Eta orduan, izan zen, elkarren arteko liskar bat. Zu pentsatu zoazela, kanpaldi bat egitera, eta etxe zaude lagunekin, edo bakarrik edo bikotarekin, eta batean, hortxe daukazu, aurrean, txerri bat, behi bat erasotzen. Bai. Eta, historia hau amaitzen da, lehenago txerriak alde egiten du, eta atzetikan behia du, atzetikan segika, eta hori da, kanpaldi hauek, kanpaldietan zegoen jendeak ikusi zuen, azkenengo gauza. Baino, ondoren txerria aurkitu zuten zuaitz baten azpian, azkenekoz, etzan da, alkohol asko edan da. Bai. Hori izan zen, azken aldia ikusi zen... Ajea pasatzen, siesta botatzen ari zen, zuaitz baten azpian. Ai, gaixua. Nik uste dute, Sara zarra aldatu behar dela, Txerri bakoitzari iristen zaila bere San Miguela. Oso hona, bai. Ai, bain pena ematen dit txerri gaixuak. Behan etzan da, bera, siesta botatzen, pentsatuko du txerriak agian, zertan ibili nintzen atzo gauan, ez? Gu esnatzen garen, ez? Zu esnatzen zarenean moskor eta esaten duzunean, damutzen naiz, haze gauza kontatu nituen atzo, gehiagi edan nuen, agian txerriak ero hori pentsatuko. Agian ibuprofeno pixkat hartu beharko dute. Ez, baina, dirudienez, txerriek alkohola nahiago dute ja, duela urte batzuetatik antze 50ko hamarkadan estatu batuetan eta bloke sobietarren arteko gerra hotzen espazio lasterketa bidez adierazten zenen zientzialari errusiarrek txerriak mozkortu egiten zituzten espaziora botatzeko. Bidaltzeko? Bai. Eta honekin gogoratu zait George Orwellen aberen etxaldea, eta Napoleon pertsonaia, gogoratu zaizen, Napoleon ere, mozkortu egiten da, historiaren momentu batean, eta ez dakit, kurioso iritu zait. Begira, nik beti esaten dut, Australia, jende askok, nahi du Australiara, ez, bidaiatzea, eta niri beldura ematen dit, suge asko, intsektu handi asko daudelako, arma erraldoiak, eta ni, bereziki beldurra diet zuegei, eta orduan esaten dut, eske nik Australiara enekin ausartuko nintzaken, baina txerri mozkortuak balin badaude, agian turismo interesgarria izan daiteke. Bai, agian. Zer gehiago daukazu guretzako eneko? Animaliekin jarrituko dugu. Oso ondo. Animaliek askotarako ematen dute. Bai, egia da. Argentinan adibidez Kordobako unibertsitatean, txori bat ikasleak erasotzen hasi da. Ai, ama. Bai. Kalandria bat, bere kumeen babeslea, fenomeno viral bihurtu da Argentinan, ikasleak, unibertsitateko ikasleak eta pasealeku batetikan pasatzen den jendea erasotzen zuelako. Eta, bere lurraldetik, lurraldea kontsieratze zuen, pasealeku hori. Eta batzuk esan dute, lehenengo egunean, fakultatera joan nintzenean gertatu zitzaidan. Kizkurrak ditudanez, txoriak abiariko nena aurkitu zuela pentsatu nuen. Odi... Aixua. Ikasle batek esan du hori, berak hori pentsatu zuela.
Eta beste batzuk diote, Kordoban bakarrik gertatzen direla olako gauza. Kordoban, Argentinan, baina askok ere hitz egin dute, hegaztiaz eta zergatik erasotu, dirudienez, kalandria hau, eta kasu honetan, iruzkinak abiaren babeslea dela adierazten dute, eta bidezidor honetatik gertu dagoenari erasotu egiten dio, pentsatuz, bera erasotu nahi dutela. Ja. Eta orduan, berak... Txoria erasotuta sentitzen da, bai. naiz eta zuk ez duzunez ere egin, Hori da. eta joaten daia zuzenean, berak esaten du, zuk ni erasotu baino lehen, ni joango nahi zu erasotzera. Hori da, eta horregatikan mehatxatzen ditu ikasleak. Zu pentsatu, zara ikaslea, han unibertsitatean, Kordobako unibertsitatean, eta esaten diozu zure amari goiz batean, ezin naiz joan unibertsitatera. Zergatik, txori batek erasotu egingo nau. Eta, eta amak esango dizu, tira, segi unibertsitatera, segi ikastera, duintasun pixka bat mesedez, Bai, egia da, gero... Justifikante, berandu iritsi nahi, txori bat. Txoriaren erasoaren gatik. Ez, egia da, txoriak nik ikusi ditut bideo batzuk, eta txoriak egiten dizkizu bi mokokada edo, eta behin pasatzen zarenean pasealgu du hortatikan aztu egiten da zutaz. Orduan, bada gauza instantaneo bat, edo esango du. Eta askok ere txiste egin dute, azkar ibiltzeko dela hori, klasera berandu dijoalako jendea. Bale. Kontratatuta dago, ez? Bai, hori da, askok egin dute, humorea erabili dute, eta, hori komentatu dute. Sareetan, eta, baita, klasean, txiste bezala azaldu da. Ez que, txiste bat dirudi. Bai, egia esan bai. Ze kurioso da, horrelako albiste txisteak ematen dutela, eta, ze joera daukagu txiste gehiago horren gainean itea, ez? Ja, bera, titularra bakarria da txiste bat. Dauzkazu albiste gehiago? Bai, pila dazka. Bota. Orain, animalietatikan pasako gera, agian Pokemonetara. Pokemonak badira nolabait. Bai. Animalia itxoak, ez? Batzuk badaukate itxura, igual txakur txiki baten itxura, bale baten itxura. Bai, nik uste dut, ez. Baina, horretikan, hor lotura egiteko. Osondo, Pokemonak. Pokemonetara. Ze agutez enkante etxe frantziarrak bakarat kristalezko Pikachu bat jarri du salgai. Ara? Kristal hau 70.000 eurotara iritsi daiteke. Egia da... Hori da albistea. Bakara kristalez egindako piezak garestiak izan ohi direla, ezkenen artisautza dela, baina Pokemon itxurarekin... Ez dakit. Bai, atzo jarritzen salgai, eta hau da, Pokemonen 25. urte hurrena ospatzeko, Hiroshi Fujiwara diseinatzaile japoniarrak, berarekin batera sortutako pieza bat. Pieza hau bildumagintza garaikideko gutizietako bada, eta lehen esan deten bezala, 50.000 eta 70.000 euroen arteko balioa du enkante etxearen arabera. François Thierry Agutez, bildumako objektuen eta gutuneko adituak, adierazi du bakaretek eta Pokemonek Frantziaren 25 urte hurrenerako elkarlanean egindako Pikachu hau munduan 25 bakarrekan salduko, 25 soilik daudela. Horrek beti balio erantzi bat ematen dio. Hori da. Horrelako salgai jartzen diren pieza hauei, ez? Gutxi balin badaude, orduan are eta garestiagoak. Ni pentsatzen bada Pokemon zaleok eta, izango dela merkatu bate ez? Horrelako kolekzionistak edo. Bai, egia da, hau justo geroago aipatu horren, baina, baina aipatukoet, Pokemonetan, ez dakit konturatu zeraten, baina kartetan ere, horrelako zerbait gertatzen da, Pokemon karta eta kromoekin. Bai. Ez dakit konturatu zerten, baina hauek agian 100.000 eurotara saldu daitezke, ze agian da lehenengo edizioko Pokemon honen karta, eta karo, horiek agian daude 3 edo 4 ale mundu guztian, edo ez dakit zenbat zehazki. Baina bai, horiek ere oso bereziak izan ohi dira, eta nik uste Pokemonak ere kuriosoa dela, hainbeste animaziozko serie batek, eta bideojokoen serie batek, hainbesteko arrakasta ekonomikoa izatea. Nahi kuriosoa iruditzen zait.
Azkenean zerbaitek arrakasta duenean, hor inguruan sortzen dira enpresa pila bat, arrakasta horren arira, beste produktuak sortu nahi dituztenak, diru gehiago ateratzeko, ez? Beti ikusten da, Pokemonekin askoz gehiago, baina ateratzen denean orain ere, Netflixeko telesail ospetsu bat, gero segituan arropa dendetan ere, kamisetak egiten dituzte telesail horreko horietako irudiekin, edo dena dalakoa, arrakasta balin badauka edukiak, gero produktuek ere bai. Bai. Eta, hain pieza hitz egiten, 30 zentimetroko pieza bada. Txiki-txikia da! Bai, ez da hemen 3 metroko Pikachu bat, ez da? 30 zentimetroko Pikachu bat, pertsonaia besoak zabelik eta belarriak tente dituela irudikatzen dute, eta jatorrizko kutxa bat eta benetazko ziurtagiria ditu, konfirmatzeko, benetan hori dela ez dela kopia bat. Eta elektriko inskripzioa baita dazka grabatuta. Bertan. Begira. Honetan ez nuke gastatuko diruanik. Ez dauzkate, 50.000 euro horrela enkante batean xautzeko, baina ez nau berezik irakartzen pieza honek. Hasiera batean, eskultura 25.000 eurotara saldu zen jatorriz, baina azken urteotan antzeko biale nola 70.000 eurotan saldu diran, horreatikan orain dago prezioa hain altu. Baina hasiera baten 25.000 eurotan zegoen, eta horrek nik uste eta gehien uzten dula baita, lehen aipatu dueguna, eta baina aipatu behar nun, Kromoen eta Pokemon frankiziaren nolabiteko arrakasta, arrakasta, orokorrean. Bai, interesa bintzat badago. Bai. Ikusiko dugu zenbatean saltzen den azkenean. Hori da. Ireneko nik gehiago jakin ditut, horrelako albiste gehiago. Enkantekin jarraituko du? Begira, bale. Zuk zen nahi duzu, nik diru zorroa ateratzea hemen eta gastuak egiten astea edo zer? Baina lasai, datorrena merkeagoa da, Bale, a ber, 70.000 euro baino merkeagoa? Bai. Bale, a ber, zenbat? Seguro. Ertzaintzaren auto bat, enkantean dago, euro baten truke. Badut euro bat? 30 zentimetroko ba. Ez. Hau, benetako ertzain-kotxe bada. Ez da posible. Bai. 2018ko Seat Leon Experience modeloa prezio horren truke dago enkantean, Euroactions enkantetxearen webgunean. Kasuaren berezitasuna da, ertzaintzak duela hilabete gutxi arte erabili duen patrulla auto badela. Bigarren eskuko auto asko saltzen dira eta ez dira euro baten truke saltzen. Ez da ohikoa, baina ez da polizia baten kantearen jartzen den kasu bakarra ere, Baina nik uste, arrazoia beste bat izango dela, agian. Ez dute, albistean bere hortan ez dute aipatzen zergatikan euro bat, baina nik uste arrazoia agian izan daitekela jendeaz dagoela interesatuta ertzaintzaren kotxe baten. Euro batengatik gero margotzen balin baduzu, kontua da, badauzka sirenak eta horrelako gauzak? Ez, horiek kenduta dazka. Hobeto, ez? Nik teori badaukat. A ber, bota. Ertzainek badakite kotxe hori zerbait gaizki daukala, bastidorean, montzezek zer, eta zu martxan jartuzunean, multa dator, eta horrekin pagatzen duzu kotxearen prezioa. Ara? Baliteke. Egia da. Negozio galanta, Negozio borobia da, Bai. Nik saltzen dizut zerbait gaizki dagoena, eta gero nik jartzen dizut isuna gaizki dagoelako zure autoa. Jak, hor uste dut. Baliteke. Bale, orduan, sirenak kenduta dauzka. Bai. Irratia? Bai. Ezin dezu beste ertzain kotxeekin harremanetan jarri. Irratia kenduta daka, pegatinak baita kenduta dazka, eta, kasu batzutan manpara bat egoten da, atzean atxilutuak baldin badaude, hori ere kenduta daka. Da, besterik gabe, kotxe bat, txuria,
kapo urdinarekin eta kitxo modelo hau. Eta bueno, poliziakidego horrek erabiltzen dituen hori, argiak, sirenak denak kenduta azka, eta orain autoren detaile gehiago, entzuleen artean erosle interesatu bat balin badugu, jakin nahiko du, ezta? Familiaren auto bada, 5 eserlekukoa, automatikoa, eta aparkatzeko sentsoreak ditu. Zakit, interesatzen zaizuen edo? Nahiko, 2018koa balin bada, niretzat nahiko berria da. Bai. Kotxetan adituak diren entzat igual 2018 zaharra da, baina niretzat duina. Eta euro batengatik, osea, retrovisereko pinua, ya está. Egia da bain, igo indala, pixkat. Claro, jendia hasi da, ez nik nahi dut. Claro, enkantean da, nik 5 euro eskaintzen ditut, nik 12. Orain, 850 dago. Bueno, ala ere merkea dela, baina ez dakit, gehi asko igo da. Espero nuena baino gehiago. Eta, 2018an erosi zituen komentatu dugu ertzainak kotxe patrulla hauek, zehazki 300, eta 2025an aurten erreteatu dituzte, ze beste polizia ibilgailu berri bat iritsi da. Bai, badakigu, ezagutzen dugu, polemika asko egon da kotxe berriekin, 70.000 euroko auto berri hauek. Horrengo aurrekoarekin konparatuta garesti xamar, ezta? Agian? Bai, bereziki konparatzen balin baduzu euro bateko auto honekin. Beste ezakit jakingo duzun erantzun hau, baina niri asko gustatu zaizkit beti matrikulak, ertzain kotxek dauzkate matrikulak berezia daukatela, eta ez dela matrikula normala. Auto honek matrikula hori dauka, ze matrikula hori balin badauka, agian interesatzen zait, ze beti oso bitxiak iruditu zaizkit. Egia esan ez ikusi, eta argazkietan ere ez zait iruditu. Badazpara ere... kenduta edukiko du pentsatzen dut. Noski. Hori agian beste kotxe bateetara mugituko zuten. Kontua da, edozein pertsonak egin dezakela eskaintza bat, ez? Orain ni sartu naiteke enkante etxe honen webgunean edo deituta dirua eskaini dezaket. Pentsatzen dut. Matrikula badaka. Argazki batean ikusten dut, eta matrikula daka. Baina matrikula da ertzainaren bitxi hori edo, no? Ez daka. Ze pena. Beste matrikula badaka. Vale. Beste zenbaki eta letra batzuekin. Eta kaso honetan, ebai dauka grabatuta Pikachu bezala, benetakoa dela eta horrelako konfirmazioa, edo... Ez dut uste, baina nik uste ez dakit zeinek jarriko zuen enkantean. Aipatu dugu Euroactions enkantea, baina ez dakit zeinek eskainiko zioen enkante etxe honi. Pentsatzen dut ertzaintzak eskainiko ziola eta horregatik handagola hor. Eta hau, agian, lehen komentatu dugu, figuraziorako erabilieteke, kotxea. Bai, filmetarako. Egia da, oian, nik ez dut... ertzain kotxe bat erabili nahi, ez? Baina, ibili nahi, ertzaintza jartzen duen, edo urdina eta txuria den kotxe bat, agian nahi sentitzen eroso hori idatzen, baina telesail bat grabatzeko, pelikula bat egiteko, iragarkiak egiteko, bideoklipetarako, oso aproposa da merke erostea, behintzat horretarako erabili nahi balin baduzu, ez da ideia txarra. Agian guk erosi beharko dugu, horrengo laur metraierako. Agian bai. Imanoli galdetu beharko zeio. Agian bai. Aber nahi duen. Eta 2018ko Seat Leon Experience bat. Bai. Egia da, argazkiak ikusten ari naizela, eta ertzaintzako kotxeako zela urdina eta txuria dela, baina ertzaintza hitza ez dela agertzen. Ez, karo, hori guztiak borratu egin dituzte. Sirena eta irratiarekin batera. Noski. Igual legalidadea asunto badago, igual ezin dela erabili horrelako simbolo, ez daki zer. Nik dakidala serie batzuetan arazoak esan dituztela, ertzainen uniformekin, eta porque ezin zirela benetakoak erabili. Berez, ez da oso legala ateratzea akademiatik erabiltzeko pelikula baterako, eta irmar dute aldaketa txiki batzuk, edo faksimil bat bezala, ez dakit horratzean. Nik ala ere nahiago nuke, ambulantzia bat. Ez? Haundigoa da, gauza gehiago sartzen dituzu, ohe bat jar dezakezu.
edo suhiltzaien kamioi bat. Bai. Bueno, nik uste kamioi baterako beste karnet berezi bat atera beharko dela, Bai, hori egia da, baina... Bueno... Bai, baina ja jarrita bombero eskatzen hasita. Bai, ez da? Oso ondo, badugu azkeneko albiste bitxiren bat. Bai, bueno, ez dakit albistea den, baino kuriositatea da. Bueno, egunero ikasten dira gauzak eta gaur ere horretarako gaude. Eta ez dakit, zuek badakizuen, baino askotan Palestinari babesa emateko sandia bat erabiltzen da. Bai. Badakizuen nondik datorren? Bueno, azteko kolorengatik. Bai, baina esanet historia. Historia, debeku batetik. Bai. Bueno, kontatu zuk. Bai, bueno, asuntua da, azken hilabetetan, Palestinar resistentziarako, askotan erabili dela, sandia irudia, ezta? Nolabite Palestinari babesa emateko. Eta, bueno, historia da, 1967an kokatzen da zehazki, 6 eguneko gerran ondoren, Israelek Gazan eta Zisjordaniako lurralde okupatuetan, Palestinako bandera erakustea debekatu zuen. Eta orduan, erantzun gisa aktivista eta populazio palestinarrak sandia erresistentzia irudi bezala erabiltzen hasi ziren. Eta, bueno, zergatik, goiurizuk aipatu duzu, koloren gatikan, ezta? Gorria, beltza, txuria eta berdea. Eta horrekin, simbolo hori, nabarmendu da gehien bat, azken hilabeteotan, sare sozialetan emotikono gisa, ezta? Eta, bueno, nik uste Palestinaren aldeko aktivismoarekin lotutako edukia gaitzesten dela askotan, sare sozialetan, bueno, askotan sare sozialetako nagusiak beste pentsakera motak batzuk dituztelako, eta orduan hori ez mugatzeko edo zentsuratzeko, nola baite, horregatikan erabiltzen dela sandia hori gaur egun. Hau nire iritzia da. Ez dakit zuek ze pentsatzen dezuten? Nik pentsatzen dut, nagoela oso harrituta onerako, azken hilabeteetan Palestinari babesa erakusteko ikusi ditudan modu originalengatik. Hau da, hobeto azaltzeko. Asko gustatu zait jendeak oztopoi nola egin dien aurre, helarazteko babes hori, ez? Nik orain, Palestinaren aldeko kamiseta bat jantzi dezaket eta banderarekin, eta ez lidak inork ezer esango, baina bai ekitaldi batzuetan debekatu egin dituztela, ez? Eta jaialdi antietan, nazioarteko jaialdietan, ez dakit, Eurovision, Europako abestien lehiaketan adibidez ikurrinak debekatuta daude, eta beste hainbat nazioetako banderak ere bai, eta orduan jendeak nola topatzen duen modua hori gainditu eta babesa erakusteko, batzuetan arroparen bidez, besteetan eskuetan elementu bereziren bat eman da. Besteetan elkarrekin jarrita, igual zu zoaz gorriz, baino hain justu pelikulako lantaldea bat doa gorri utxez, bestea txuriz, bestea berdez eta bestea beltzez. Eta elkarrekin kokatzen direnean, non agertzen den bandera. Horrelako keinuak izugarri gustatu zaizkit, eta nola gustatu zait nola jende askok oztopoaren aurrean ere, esan beharrean, ez nik ezin dut bandera eraman soinean, nola eman dion uelta horri eta agertu den beste modu batera. Bai, horrekin gogoratu zait, ez dakit ikusi zenuten Kate Blanchett, aktoreak. Bai, adibidez. Bueno, beak, ez dakit nungo jaialdia zen, edo nungo sari banaketak, baino... Kan ustetzela, bai, ustet kantzela, ez dakite, baina bai soineko bat hori da. Zeraman beltza eta azpitik... Soinekoa azpitikan txuria eta berdea zen. Eta orduan alfombra gorritik pasatzerakoan soineko altxazuen eta ikusten zen beltza txuria berdea eta gorria. Eta orduan hori orain esan dezunen modu originalak hori gogoratu zait.
adibidez. Goiurik aipatu nahi Italiako parlamentuan gertatu zela alderdi batzuk, batzuk gorriz, bestatzuk txuriz, bestatzuk beltzez, eta orduan eserita denok eskainotan, urrutik ikusten zela ikurra. Barrun ezin dela sartu berez ikurreketa, baino beraieko sartu zuten bakoitzaren jantziarekin. Horrelako, zakizo, originalidadea eta zensuran gainenez beti. Bai, ikusi genuen zinemaldian Aro Berria pelikulako lantaldea, sandia jaten ari zela. Batzuk ikusi genituen pinarekin sandienak, ikurrekin hauek jaten ari ziren. Sandia jaten, eta hori ere bazen ez, aldarkepan bat egiteko modu bat. Bai. Oso polita. Badaukagut artea, azkeneko albiste baterako, eta ni Rosalia entzuten ari naiz hemen, eta uste dut zerbait gertatu dela Rosaliarekin azken orduetan. Bai, pentsantzen dut askok entzungo zenutela Madrilen Rosaliak bere azken diska aurkeztu duela. Bai, Lux izaneko. Lux, hori da. Eta dirudienez, Madrilgo udala aztertzen ari da, ea Rosaliak baimena zuen Callao plazan, diskaren aurkezpena egin zen tokian, ea baimenik bazuen edo ez? Bai, kontua da, nire oso bitxia iruditzen zaidala eta oso interesgarria, ze jende pila bat bildu zen han, baina etzen ekitaldi bat, hau da, ez zegoenan estenatokirik, ez zegoen kontzerturik antolatuta, ez zegoen ezer, ez ziren gonbidapenak salduarea juteko, hau da, Rosalia pertsona oso ospetsua da, berak TikToken jarri zuen, bera Callaora bidean zegoela, eta jendetza agertu zen Callaon, hori egia da, baina ez da ekitaldi antolatu bat, orduan, baimena behar du Rosaliak hori egiteko, ez da galdera errisa, ikusi dut jendeak Madrilgo udala asko matxakatu duela gaiarekin, esan ez, aizu, baina Rosaliak eskubidea edukiko du plazara joateko, baina egia da Rosaliak eta baita bere lantaldeak ere jakin bazekitela aurretik berak iragartzen balin badu, naiz eta minutu batzuk lehenago izan, bere sareetan iragartzen badu, ez dakitze puntutan egongo naiz, jendetza joango dela. Eta hori, badakite, eta nik ulertzen dut, naiz eta beste gauza guztietan, Madrilgo udalaren aurka nagoen, ulertzen dut, udalak esatea, gian aurretik jakin izan bagenu, ez dakit, agian segurtasun aldetik ere, berme batzuk hartu, ez dakit. Hor, debate interesgarri sortzen da, horrelako deialdia egiteko, ohituta gaude astebete lehenago, edo bezperan, edo ez dakit, ez bihar, ez dakit zerekita edo prensarako jo eta esan, baina, karo, TikTok horrelako, egungo egoerarekin, azkartasuna, eta minutu batzutan betetzen da, minutu batzutan, horrelako pertsona hori bazara, baina gero egia da, pentsatzen dudala aldi berean, eta Rosaliak zer egin behar du, etxetik ateratzen den bakoitzean, dagokion hiriko udalari abisatu etxetik ateratzera noa eta jende pilak eta egon daiteke. Zegia da, naiz eta disko orkezpen batez izan, orain Rosalia agertzen balin bada, ez dakit, Donostiko bulebarrean, jendea agertu egingo dela, Rosalia ikusteagatik, pertsona ospetsu bat delako, eta ikusteagatik, eta Rosaliak abisatu behar dio udalari, Donostiako udalari, egongo naiz, bulebarreko terraza batean iserita zerbait hartzen, bagian ez, bere bizitza da. Baina kasu honetan desberdina da, ze berak bazekien diskoaren azala aurkeztera zijoala, eta bazegoela hor ekitalditik gertu dagoen zerbait, ez? Bai, nik uste baita arrazoi dezula, Rosaliak bazekiela zer etorriko zen segurazki. Eta, karo, hori Madrilgo udala jakin behar zuen, agian puntu bateraino bai. Agian ez diskoaren azala aurkeztuko dut hemen, ez dakize ordutan edo, baizik da agian esan ordu hontan Callaon jendetza bilduko da segurazki. Bai. Ez agian azaldu dena, baina bai behintzat abisua eman, ez da? Hori bai, jakin barko genuke, ea besteetan horrelakoak egiten direnean ere, abisua ematen den. Hau da, Callaon badago, Madrid eta ezagutzen ez zuenarentzat, Callao plaza zari gara, Madrileko erdigunen dagoen plaza bada, eta badago zinemak daude, eta pantaila arraldoi bat dago, eta pantaila hori askotan erabiltzen da, gauza berriak iragartzeko, ez? Disko baten azala, edo pelikula bateko trailerra, edo telesail bat, edo dana dalakoa.
egia da, orain, bueno, Rosaliaren izenak osperako eta polemikarako eta albisteak saltzeko asko laguntzen duela, baina baita ere jakin beharko genukeela. Ados, agian Rosaliak ez zuen baimen ofizialik eskatu udaletxean, baina besteek egiten dute. Netflixek trailer bat bota behar duenen, estrenatu behar duenean, kaia hon egiten du eskaera, beste edozein artistak bere disko aurkeztea doanean, eta han pantailan jarri behar duenean, edo markaren batek baimen eskatzen du. Nik uste dut hori ere garrantzitsua dela jakitea joan gabe, aian zuzenean Rosalia egurtzera, ez duelako baimenik eskatu. Eta barkatu baina, aldi berean, eso kurioso da, porque izkanbila hau izugarrizko plataforma publizitatearako diska berrian. Bai. Doain. Bai, ze orain gauza bada, bueno, albiste bate, ez dakitez, eundak eta eundak albiste egiten dira gai hauekin, ez? Baina lehen, balin bazen diskoaren azala aurkeztu du, eta 100 albiste daude diskoaren azala aurkeztu du lerroburuarekin, orain daude 1000, diskoaren azala aurkeztu du, eta ez du baimenik eskatu udalean, eta orden meka. Edo, kasuetan, Almeidak ez dakize esan du, edo alkatetzak esan du ez dakizer, eta kabro, bai. Hor, azkenen, albisteak ez dira Rosaliean bakarrikan nolabite zentratzen. Zabaldu egiten da kasuntan nik ustet. Egia da. Eta horrela, albiste bitxi eta zoro hauek aipatuz iritsi gara, eguerdiko 12etara, eta agur esateko ordua iritsi zaigu, beraz, mai, placer bat. Sandia bat jatera noa. Eneko placer bat, eta... Bai. Zu bihar etortzeko zara? Ez zara etortzeko. Ez, biharrez. Eta maizu ez da ere? Urrengo ostegun arte. Urrengo astera arte bioi, ni bai hemen egongo naiz, entzule? Hemen egongo naiz zuekin, eta azkeneko segundok Rosaliarekin egingo ditugu. La ola de Corea. La ola de Corea. No soy envidia, soy tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, sol que me derrito. Es mal de ojo que me mando, me lo quito. Keep calm and bigarren kafea.